Beraz, Errusika lasaitu egin zen, eta ametsari bidea zabaldu zion. Errusiarako bidean zegoen, bizitza zoragarria zen, eta zalantzari gabe munduko arkakuso zorientzuena zen bera. Bere bizitzako lehenengo egunari begiratuz, balantzea etzen bat ere txarra, eta loak hartu zuen. Errusika esnatu zenean, taxi batean aurkitu zen. Emakume eder, pitxidun eta usain honekoaren eskotetik kanpora begiratzen ausartu zen. Kale zabal-zabalak, autoak trumilka, autobusak eta tarteka jende txakorrika leku batetik bestera. Parisote, galdetzen zion bere buruari arkakusotxoak. Modon, heldu gara. Andre hark poltsatik dirua atera eta txoferrari ordaindu zion. Taxiko atea zabaldu eta begirada zerrea zuzendu zion zeru grisari. Esan mesedez, egun hauetan euria egin aldu Parisen, galdetu zion txoferrari. Boi modon, badakizu, Parisen beti berdin. Paris, izen hura entzun eta Errusika saltoka hasi zen pozaren pozez. Baina Andre hura urduri samar jartzen ari zela konturatu eta bere pozari eutsi behar izan zion Errusikak. Gainera, madamen etxera abiatu ziren eta izugarria zen Errusikaren jakingura. Paristarrak hark egin zuen lehenengo gauza, bainu bat hartzea izan zen. Bainu gela handia eta distiratsua zen. Gauza politez betea, eta horma bat bezain handia zen ispilu zoragarri batez hornitua.